bat gian bakoitzak rol ezberdinak jogatuko ditu batzorde hortan, azkenean dekoratzailean rola batzuk beteko gue, erropan asuntuan beste batzuk arduratuko ja, teknikariek ere bazkau. Azkenengo konpartsetan inetzian gauzak, bai, saiatu gala ekartzen. Saiatuko gala herria dekoratzen garai batien itezan bezala, eta, garai bateko konpartsean ekartzen, gaur aurtengo konpartseara. Azkenengo konpartsa intzanean jende gaztia izan zen gehiago heldua oina apuntatu zena, eta nahi genuen pixkat jende heldua erakarri berriro Baketeiko konpartsa onta, garai batean hori izan konpartsa igrazien bateziona, bai gazte eta bai helduak osatze zuela konpartsa. Eta, Laurogeiko hamarkada hartu genuen gai zat, uste genuen erakargarritasun gehi eukiko zuela helduan zat Laurogeiko hamarkadak beste ozein gai baino. Musika aldetikan Laurogeiko hamarkada bizidunak zeituen esango Laurogeiko hamarkada dela, eta erropa aldetikan saiatu geha dantza ahalik eta erosoen iteko jendiak garai hartako esport modelu hartzen.